Horrengoan Google Mapsen koordenadak bilatzen eta leku horiek editatzen ikusiko dugu. Bai? Lehenengo gauza, egingo duguna da berriro, hizkuntza aldatu. Euskarara joango gara. Bueno. Daukagu, gure kokagunea, eta bilatuko dugu adibidez deba. Deban, hau da deba, eta jakin nahi balin badugu zentzu dira bere koordenadak, bi aukera daude. Lehenengoa da, honi eman, eskubia sakatu, eta hemen daukagu, modu egundarrean, 43,28623 eta -2, 3, 5, 8, 5. Zer esan nahi du honek? Hemen ez dira saltzen ipar, hegoalde, ekialde eta mendebalde. Hemen positiboak lehenengoa beti da iparralde edo hegoalde, eta positiboa iparraldea da, aldiz, bigarren zifra ekialdeare edo mendebaldeari dagokio. Ekialdea positiboa da eta mendebaldea negatiboa. Nola jar dezakegu hau sexagemalean gehien ezagutzen duguna, zer dago hemen jartzen dugu, eta hemengo hau sakatuz, ikusi dezute lehengo berdina, 43 gradu 17 minutu ipar, 2 gradu 21 minutu oest, mendebaldean. Oraingoan, hori egin eta gero, joango naiz editatzera. Horretarako zer egin behar dut? Lehenengo mapa sortu, gordetako bai eman, maps, sortu mapa, gorde driven, eta debara joango naiz berri. Hemen, idatziko dut deba, eta deba bilatuko dut. Gehitu mapan emango diot, eta ja editatzen az naiteke. Ikurra aldatu nahi degula, aldatzen diogu. Kolore aldatu nahi diogula, aldatzen diogu. Eta horrela geritzen zaigu. Ze gehiago. Editatu nahi degula, jar dezakegu, deba, Gipuzkoa. Eta gero hemen behian idatziko dugu nahi duguna. Baina hori baino lehen, korde egin behar da beti, argazki bat jarriko diot. Eta nu arkituko dut argazkia, adibidez, lehenengo irudiaren URL adibidez. Kordeta ez balin badaukat, hemen begiratuko dut. Nola egin hori, hemen deba jartzen dut, irudiak bilatzen ditut, edozein irudi hartu, hau bera. Eta hemen dikan, copiar dirección de imagen emango diot, eta voltatuko naiz debara. Itxatziko bet hori, aukera emango betak, txertatuko bet irudia. Gero, hemen idatz dezaket, nahi dudan guztia. Ez dago arazorik, baina beti gorde egin beharko dut. Eta horrela, lortuko dut, leku bateko, debaren inguruan adibidez, nahi dudana ipintzea, koordenabaren inguruan, biormaren inguruan, klimaren inguruan, nahi bezuten ipin. Ados?